Basko-Navarro trenak lotu zituen Gipuzkoa, Araba eta Nafarroa 153 kilometroko burdinbidearekin. Leku bakoitzean jendeak izen bat eman zion. Transarlabaniano, Treniko, Kangrejero. Obrak 1887an hasi eta 40 urtez luzatu ziren. Arazo ekonomiko eta tekniko ugari sortu zirelako. Oztopoak gaindituta oso tren modernoa eta garrantzitsua izan zen bere garaian. Komunikazioa eta industria garapena bizkortu zituen eta zeharo aldatu zuen herritarren bizimodua. Azkenengo joan etorriak 1967an egin zituen. Arrasateko bibliotekatik proposatzen dugu bidaia bat egitea tren horren historian zehar. Basko-Navarro trenaren proiektua 1878an sortu zen, Juan Jose Erran ur eta ingenieriak bultzatuta. Haren asmoa zen Arabako ekonomia suspertzea eta probintzien arteko komunikazioa hobetzea, eta horretarako garrantzitsua zen Gasteiz Bilborekin eta bere portuarekin lotzea. Ordurako Bilbo-Durango linea eraikitzen ari zirenez, Erranek proposatu zuen zabalera estuko trenbide bat egitea Gasteiztik Durangora. Egitasmoak aurrera egin zuen, eta batzorde kudeatzaile bat sortu zen alderdi teknikoak aztertzeko eta laguntza ekonomikoa eta politikoa lortzeko. Batzordeak gainera, trena Nafarroara iristea planteatu zuen, ibilbidea Lizarraraino luzatuta. Lehenengo proiektu hau, jun zen poliki-poliki aldatzen, zaitik lehenengo asmoa zen, nola ja 1882an eraiki zuten Zentral de Bizkaia ditzen zen trenbidea Bilbo-Durangon artean, bere idea zen hasieran jetxi Gasteiztik Durangora. Baina, denok zautzen dugu nola da Urkiolako mendatea, oso gogorra. Orduan proiektua jun zen okertzen, digamos, Gipuzkurantz, eta bigarrengo proposamena izan zen gestia Gasteiztik Arrasatera, Arlabanetikan, Arlaban, Gatzaga, Eskoriatza, Eretxabaleta, eta gero Arrasatetik Illo berriro Kanpatzar, jetxi, eta hala iritsi Durangora eta azken finean Bilbora. Espainiako Senatuak 1882an onartu zuen Lizarra-Gasteiz Durango linea egiteko proiektua. Eta lanen kontzesioa jaso zuten Erranen loba Joakin Erranek eta Wenceslao Martinezek. Proiekturako finantziazio nahikorik lortu ez eta atzerrira jo zuten diru bila. 1886an sortu zen The Anglo-Basko-Navarro Railway Company Limited konpainia Ingalaterran, inbertsore ingeles eta euskaldunekin. Tartean zeuden Joakin Erran eta Bank Artola enpresa donostiarra, bazkide kapitalista nagusia zena. Obrak 1887ko urtarrilean hasi ziren Gasteiz-Gatzaga zatiarekin. Ignacio Karbo ingenieria zuzendari zela. Arazo tekniko eta ekonomikoak sortu ziren berehala. Larriena Bank Artolaren porrota. Ondorioz, lanak oso motel joan ziren. 18 kilometro besterik ez, lauak, baina 2 urte pasatxo behar izan ziren bukatzeko. 1889ko otsailean inauguratu zen linea. Gasteiz hiria izeneko geltokitik, egungo Losarran kalean, Gatzagainera zijoana. Lehenengo bapore lokomotorak, Falcon markakoak, Euskal Herria izena jaso zuen. Hurrengo lokomotorei ere izen bereziak jarri zizkieten. Laurak bat, Basko-Navarra, Vitoria, Mondragon eta Gipuzkoa. Trenak zeharkatuko zituen herriei eskatu zitzaien lanen finantzaketan parte hartzeko. Enpresak anglo-basko horrek egindako aurrekontuari begira, trenak zeharkatuko zituen herrietako udalek ere nolabait ordaindu behar zuten, ezta eurei zegokien zatia. 1886an izan zen aurreneko bilera udaletxean, Erran anaiak etorri ziren eta gero beste ingeniero batzuk eta bar. Eta orduan, kontuan uki behar da, alkatea zela Toroio Agirre, hemengo Union Zarajerako zuzendari garai hartan, eta erabaki zen Arrasateko udalari 160.000 pesetako diru ordainketa, zegokiola. Eta hori onartu zuen udalak eta horrela egin zuen aurrera. Eta orduan, nola edo hala, orduan aurrekontua arguntetatik dirurik ez zegoelako, nola baiteko
diru bilketa bat egin behar zen herrian mailan, eta horre erabaki zen zerga bat ipini behar zela alkoholaren gainean. Alondigaren bitartez, zera konsumo horri zegokion zerga hori ipini, eta 4-5 urteotan atarako zela. Arrasateko udalak 1887an ardoaren prezioa igo zuen litroko 14 peseta sentimotik 19 eta 20 gradutik orako edariena 38 peseta sentimotik 50. 1880an ostera, konpainia ingelesak arazo ekonomikoak zituela ikusita, zerga kentzea erabaki zuen. Eta dirua hor zeuen, dirua 160.000 peseta ayuntamentua zeukan, udala zeukan, eta gero etorri zitzaion arazoa edo galdera, ia diru horrekin zer egingo zuen, eta handik ia 3 urtera, 4 urtera, kendu zuen zerga, eta hor geratu zen dirua beste gauza batzuetarako. Orduan, Arrasateko udalak alde horretatik behintzat, ez zuen ezertxo ere ordaindu behar izan. Noski porrot egin zuelako enpresak. Zailtasun ekonomikoen eraginez, konpainia ingelesak ezin zituen bete lanen kontzesioan zehaztutako epeak, eta luzapena eskatu zion estatuari. Atzerapen horretan, trenaren ibilbideak aldaketa garrantzitsua izan zuen. Proiektuan Durangoraino iritsi behar zen, baina 1881an estatuak agindu zuen Bergarako Mekolalde auzoan bukatzea. Izan ere, ordurako Durango Zumarraga trenbidea eraikitzen ari ziren, eta Bergaratik aukera egongo zen joateko Bilbora, Donostiara eta Pasaiako portura, linea desberdinen arteko loturari esker. Burdinbidearen lehenengo fasea bukatuta, lanek Eskoriatzara bidea segitu zuten. Egoerak orduan okerrera egin zuen nabarmen. Konpainia ingelesa larri zebilen banka artolak ondoa jo zuenetik. Gainera, akats tekniko handiak egin zituen, eta arazo legalak zeuzkan lurrak ordaindu eta desjabetu barik okupatzearren. Gainbehera muturreraino heldu zen, eta 1887ko maiatzean langile kobra bertan bera utzi zuten, hainbat hilabetetan ez zutelako kobratu. Lanek aurrera egiteko, estatua saiatu zen trena enkantean adjudikatzen, baina ez zuen lortu, eta ondorioz, 1903an bere gain hartu zuen. Estatuak zuzenean ustiatutako lehenengo trena izan zen. Hala ere, Gasteiz-Gatzaga linea funtzionatzen ari zen bitartean, Eskoriatzarako obrek geldirik jarraitu zuten. Bide hau zaldiz edo gurdiz egin behar zen oraindik. Hurrengo urteetan, hainbat erakunde ahalegindu ziren proiektua berriro martxan jartzen. Batetik, aldundiek formula desberdinak aurkeztu zizkioten estatuari. Ez ziren ados jarri ordea. Bestetik, Union Zerrajera sortu berriak trenbidearen alde egin zuen. Lantegiak zeuzkan Arrasaten eta Bergaran, eta linea osatuz gero, materialak garraiatuko zituen azkarrago eta merkeago. Zenbait proposamen egin zituen, esaterako 1906an adostu zuen hamarkada batez, urtean 10.000 pesetako diru laguntza eskaintzea. Aurkitu dut beste operazio bat, hain zuzen Union Zerrajerak bultzatu zuela operazio bat Arrasatetik Gatzaga bitartean, hau da, trena ez zegoen tokian, autobus eta kamioi zerbitzu bat ipintzeko. Egia da, enpresa hori autobus eta kamioitako enpresa hori bai agertu zuela publikoki, kapitala hartu nahi izan zuen bai hemen eta bai batez Gasteizen, eta hori atera zen bezala, operazio hori atera zen bezala, desagertu egin zen. Desagertu egin zen, ezertxo ere arrastorik utzi gabe. Ferrokarriles Baskongados ere saiatu zen trenaren proiektua bultzatzen, eta 1912an bere bideragarritasuna aztertu zuen. Ferrokarriles Baskongados, Bilbo eta Donosti, eta Zumarraga lotzen zuen konpainia, oso interesa handia eduki zuen, eta garai hortan gainean ondozen eraikitzen bere Bilboko geltoki berria,
bere geltoki hortan dago armarri handi bat, ez dakala bakarri Gipuzko eta Bizkaiko armarriak, eta konpainiak lotzen zuen Bilbo eta Donosti, baizik ere goien dago Arabako armarria, Gaztelua, Espata eta Lehoia, eta beren artean Nafarroko kateak. Zeon dena prest hartzeko, baina esken finean atzea bota zieten ari da. Azkenik, Gasteiz hiriak interes handia erakutsi zuen. Komunikazio behar baitzuen ez geratzeko isolatuta. Orduan, gehien mugitu zuena izan zen Gasteiz. Gasteizek irakurtzeko aldia, Gasteizko prentsak urtetan eta urtetan gai honi eman dion garrantzia, ikaragarria. Baina egunero, zegoen prentsan oso interesatua zegoelako. Hemengo jendea Gasteizera joaten zenean, dirua usten zuen, bestela Bilbora edo Donostiara edo joan ziteken, ez da, eta orduan, komertzioak eta guzti Gasteizko komertzio oso interesatua zegoen, hemengo linea horretan duerik gabe. Ahalegin hauek utxean geratu ziren eta lanak hamarkada batez geldirik egon ziren. Mila 1914an, ustekabean, Eduardo Datoren gobernuak erabaki zuen Gasteizko bi geltokiak trenbide adar batekin lotzea. Obrekin, mundu gerraren osteko langabezia gutxitu gura zuen. Langabezia konpontzeko estatua ez egiten gaur egun bezala egiten dutena errekortea, baizik alderantziz. Bultzatzen zuen lan publikoa. Lan publikoak. Eta lan publiko lan gehien behar zuen zieten ferrokarrilak. Gara hortan gainea, Eduardo Dato zen Espainiko gobernuko burua, eta Eduardo Dato gallegoa zen, baina beha presentatzen zen Arabagatikan. Eta orduan beha interesa zaukan, zerbait egitea Araban. Eta orduan ez zieten, egiten lehen, Basko-Nafarroko lehen zati txiki bat, zela lotzia Gasteizko geltokia, zehola gaur egun erran ibilbidea ditzen den kalean, lotu Renfeko, orduan Norteko konpainiako geltokikin. Gasteiz hiria geltokiak jasotzen zuen Basko-Navarro trena, bide estukoa, eta Iparreko geltokiak Ferrocarriles del Norte konpainiako trena, bide zabalekoa. Geraleku bat eraiki zuten Iparreko geltokiaren parean, batetik bestera aldatzeko. Bitartean debagoienean, trena etzen ez iristen, Zerrajerak proposamen bat luzatu zion Ferrocarriles Baskongadosi Arrasate eta Bergara lotzeko. Baiaran, garai hortan, 20 menden hasieran, industria garrantzitsua zion. Zerrajera, Bergarako labegaraiak, eta bar, eta ikusten zuten kompetitiba den problema handia zaukatela eta zaukaten komunikabide onak. Eta garai hortan, komunikabide ona bakarra zen trenbidea, eta karretera handiekan ibiltzen zuten gurdiek eta dirigentziak. Eta orduan, jarri zuten harremanez Ferrocarriles Baskongados, Bilbo, Donosti eta Zumarrako konpainia lotzen zuen horrekin, eta eskatu zioten, aberral zioten, beraien artean, lotu bere interesak jartzeko martxan gutxienez, zati hori, Bergaratik lotzeko Bergara Arrasatekin. Ni uste, alde batetik egin zutela, estatua ez badu mugitzen fitxa trenbideen eraiketakin, guazen guk egitea, baina ni uste, asmo handiena zala, pixkat provokatzia estatuari eta aldundiei eta denak ados jartzeko trenbidea bukatzeko. Azkenean, aldundiek eta sustapen ministeritzak akordio bat sinatu zuten trenaren lanak finantzatzeko. Aldundiek diru aurreratuko zuten, eta gero estatuak kopuru hori deskontatuko zien urtero ordaindu beharreko kupotik. Lanek aurrera jarraitu zuten beraz. Gatzagatik Eskoriatzarako zatia zailena zen. Aldapa handia zegoela eta Antonio Fakineto ingenieriak diseinatu zituen kurba eta kontrakurba itxiak bata bestearen atzetik. Bailara menditsuan bidea zabaltzeko, 12 tunel eta 3 zubi eraiki zituen. Gainera, tarte hau momentu ekonomiko latzenean egin zen, aurrekontu eskasarekin. Zailtasunak gaindituta, trena Eskoriatzara heldu zen 1916ko urrian. Orografia lagun eta Deba ibaiaren ondotik, trena Arrasatera ailegatu zen 1918ko otsailaren 15ean.
Zerrajerako bulego berrien parean geratzen zen, oraindik egin barik zegoelako Nafarroa etorbideko geltokia. Ordurako hasiak ziren Mekolalde Bergara zatia eraikitzen, eta 1919an ibilbidea osotu zen Gasteiztik Mekolalderaino. Irailaren 3an izan zen inaugurazio ofiziala, eta banketea egin zen Arrasaten, Zerrajeran. Bertan bildu ziren Eduardo Dato estatu ministroa, Aldundietako agintariak, Zerrajerako administrazio kontseiluko lehendakaria, Juan Goñi Arrasateko alkatea eta Bailarako beste alkateak eta herritar piloa. Modu horretara, Gasteiz lotu zen Donostia eta Bilboko portuarekin, 40 urte lehenago Errano Zabalobek amestu bezala. Orain, trenbidea Nafarroara iristea falta zen. Mila 1920an, Espainiako ministeritzak agindu zuen Gasteiz-Lizarrasatiko lanak hastea. Aldi berean, baimena eman zuen San Prudentzio Oñati adarra egiteko. Gipuzkoako Aldundiak bultzatu zuen Oñatirako bidearen proiektua, eta finantziaziorako kupoen formula erabili zuen berriro. Lanak Alejandro Mendizabal ingenieriak zuzendu zituen. 1923ko irailean, San Prudentzio Oñati ibilbidea inauguratu zen. Victoria Eugenia erregina bertan zela. Gasteiz-Lizarra zatia ere Alejandro Mendizabalek zuzendu zuen. Hasierako proiektua hobetu eta merketu zuen eta kalitate tekniko handia erakutsi. Goi mailako azpiegiturak eraiki zituen, Arkigaseko biaduktua edota Laminoriako tunela adibidez. Geltokiak diseinatu zituen, danak desberdinak, herri eta paisaia bakoitzaren araberakoak. Burdinbidea, 1927an inauguratu zen baporezko bagoiekin, eta 1929rako elektrifikatuta zegoen. Este tren, la verdad es que fue en su época, cuando lo construyeron, uno de los trenes más modernos del Estado e incluso de Europa. Alejandro Mendizábal, en primer momento pensó hacerlo con tracción a vapor, pero en el año 25, cuando ya tenía bastante construido el tren, pidió a Madrid poderlo electrificar para poder usar automotores eléctricos. Lo que hizo fue automatizar todas las estaciones. Hasta el momento, tanto las agujas para cambiar las vías como las barreras lo manejaban personas. Yo he viajado en el año 70 en trenes de vapor por Castilla, o sea que y aquí en el año 27 se estaba viajando con automotores eléctricos. Alejandro Mendizabal aitzindaria izan zen emakumea kontratatzen ordurarte gizonek betetzen zituzten lanpostuetarako. Barrera zain eta geltokiko arduradun izendatu zituen. 1933an, 42 geltokitatik 14 buruzagiak emakumeak ziren. Uno de los aspectos más singulares de este ferrocarril fue que hacia 1920 el ingeniero que construyó esta línea de Vitoria-Estella contrató muchísimas mujeres como encargadas de estación. Eran mujeres que normalmente eran las compañeras, las esposas de trabajadores que habían participado en la construcción de esta línea y después vinieron y se quedaron aquí y pidieron trabajo al ingeniero, y este hombre confiaba mucho en las mujeres. Realmente su categoría era jefa de estación. Entonces, cuando yo hablo con ellas me decían que sí que confiaba en nosotras, pero es que también les salíamos casi a mitad de precio. Pero siempre estaban en estaciones de tercera, las más sencillas. Nunca estuvieron en estaciones importantes como la de Estella o como la de Santa Cruz o como las de Vergara o Mondragón. Desde Otazu hasta Ullibarri-Jauregui, que era todo lo que era la Llanada Alavesa, todo eran jefas de estación. Gasteiz-Lizarra zatiaren elektrifikazioak onura nabarmenak ekarri zituen. Motoreek potentzia handiagoa zeukaten, trenak azkarragoak ziren,
eta ustiapena merkeagoa zen, zerbitzu bera emateko tren gutxiago behar baitziren. Abantailak ikusita eta Gatzagako igoera errazago gaindituko zelakoan, erabaki zen Gasteiz Mekolalde zatia elektrifikatzea. Inbertsio garrantzitsua behar zen, eta kupoen formula adostu zuten aldundiek eta estatuak. Elektrifikazio lanak 1935ean hasi ziren, baina Gerra Zibilarekin proiektua atzeratu egin zen. Buda fronteak trenaren ibilbidea zeharkatzen zuen, eta azpiegiturak eraso zuzenak jasan zituen. Esaterako, tropa errepublikarrek suntsitu zuten San Prudentzio eta Oñati arteko Magdalena zubia, eta Arrasateko transformadore elektrikoa larriki kaltetu. Kostata, 1938an bukatu zen linea osoaren elektrifikazioa. 10 urte geroago, trenbide adar bat egin zen Andoiutik Estibalizeko santutegira, hasieratik elektrifikatua. Basko-Navarro trena mende erdi batez martxan egon zen Arrasaten. Urte haietan zehar, aldaketa sakona ekarri zion herriari eta bertako bizimoduari. Industria garapenean batipat eragin nabarmena izan zuen, eta honek aldi berean populazioan, hirigintzan eta ondarean. Alde batetik, lagunduko dutze herriko industri, eurak ekoiztutako produktuak kanpora eramatera. Baina gero eta genero gehiago bidaltzen da kanpora, beroz enpresak gero eta gehiago irabazten dabe, eta hitzen die, eta horrekin batera langilea beharko dituzte. Eta pentsatu behar dugu, 1930an Arrasatek 7.000 biztanle bazituen, handik 30 urtetara bikoiztengo dabela populazioa. 14.000 biztanle eukiko ditu gure herrixak. Eta bapatian, herri oso xume eta txikixea sana bihurtuko da egundoko herri populatua, eta ez taz guztien dako etxe bizitzak. Aldez aurretik, badauzkagu hainbat aitzindari, Arrasaten, 1924 urte inguruan, etxe bizitza merkeak sortzeko. Eta hala sortuko da Unión Cerrajeraren etxe txikien etxe bizitza multzua hemendik nahiko gertu. Baina hori ez da nahiko izango, eta Arrasaten hasiko die beste diru sarrera berri batzuk iristen herritarren ganau da. Etxian pupilo izango dituzten langileen familiak. Eta noski, kanpotarroiek, Nafarrotik, Errioxatik, Burgosetik eta askoz ere urrundagotik, Leonetik, Extremaduratik eta ona datozten herritar berri horiek nahi izango dituzte euren etxe bizitza propioa izatea. Beraz, hasiko da prozesu bat, non Elizaren laguntzarekin eta ezin dugu ahaztu, Euskal Herriko historian oso garrantzitsua izango den figura bat, Jose Maria Arizmendiarrieta, bera Arrasatera dator Gerra Zibila eta gero, eta hasiko da bultzatzen nolabait etxe bizitzak sortzeko kooperatibak. Beraz, poliki-poliki hasiko die auzogune berriak sortzen, Santa Marina, Musakola inguruko etxe bizitzak eta abar. Eta populazio iraultza horrekin batera, eta etxe bizitza berrien sorrerarekin batera, trena eta industria garapenarekin Arrasatera etorriko da ondarearen galera. Etxe zahar historiko asko eta asko, bota behar izango ditugu, zorionez ero tamalez, Euskal Herriko baiara oso estu batean bizi garelako, beraz, eraikitzea nahiko konplikatua da bertan, eta horren eraginez, hasiko gara galtzen, adibidez, gaur egungo Garibai etorbidean eusen jauregi, erotxale eta asko. Beraz, trenaren zeharkako beste eragin bat izango da ondarearen galera. Garai hartan, merkantzia gehienak trenez garraiatzen ziren. Los mejores años del ferrocarril yo creo que fue la década de los 40 y parte de la del 50, donde hubo, aparte de mover muchísima gente, sobre todo en el Alto Deva, entre las fábricas y entre los pueblos a que la gente iba a trabajar, movió cantidad de mercancías.
en cada sitio de una forma. En el Alto Deba movió manufacturas de las acerías y de las fábricas que había. En la llanada mucho grano, ganado. En la montaña alavesa remolacha, muchísima arena desde la Minoria a Vitoria, y en Tierra Estella pues también toda clase de manufacturas de vino, harina, trigo, remolacha. Entonces ganado, hubo muchísimo movimiento. Yo trabajé de factor, primero en Mecolalde, con los vascongados. Entonces había mucho trabajo, porque no había camiones. Éramos nosotros los que transportábamos todo para Altos Hornos, por ejemplo, la chatarra, el carbón, trenes enteros, y había cantidad de mercancía. Entonces no se podía facturar más que 2 días a la semana, porque no había suficientes vagones para transportar. Y entonces aquí pues los transportistas andaban con carros de caballo. Todo lo que producían se iba por ferrocarril. Y toda la materia prima pues llegaba en el tren. La cerrajera tenía vías hasta dentro y Elma también tenía vías para meter los vagones. Y había una vía que entraba en la cerrajera. No solo entrar, sino por todas las secciones. Tenía vías para todo. Y Elma también tenía una vía que se recibía mucho carbón de coc, que llama que es gordo, o sea, se valía para las estufas. Beste oroipena daukatena buruen da ze lotura zauken trena eta iketza arrasaten. Hilero joaten gintzen iketzaren bila, Zarajerako esplanada fundizio onduen zauen esplanada bat, baskulia eta zelan beteten zen, ikarte zauen trenaren iketza eta nola eruten zen, karrotan eta beste tramankulokin etxera, kalefazioa eta sukaldeko energia moduen erabiltzeko. Bat esaten zauen moduen, ekonomika izan diez, inzinero txikixak herri hontan. Arrasateko geltokia garrantzitsuenetako bat izan zen. Langile asko zeuzkan eta mugimendu handia. Joder, al día. Pues esos 2 de la mañana, otros 2 al mediodía y otros 2 a la noche. 6 de viajeros, luego de mercancías. De aquí salían de Mondragón, había jefe de tren, había guardafrenos, salían los trenes completos, equipados, porque había, te digo, además la estación de la oficina de gran velocidad, de pequeña velocidad, taquillas, equipajes, en fin, había mucho. Y luego pues para los trenes de mercancías, los guardaujas, mozos, guardafrenos, jefes de tren, maquinistas, había 3 maquinistas, había mucha gente. Y luego en la central, también había otros 4 en la central eléctrica. Merkantzia eta bidaiariez gain, produktu eta aukera berriak ekarri zizkien trenak arrasatearrei. Que los trenes de viajeros no solo transportaban viajeros, transportaban el correo, que era muy importante para toda esta zona, lo que llegaba y lo que salía. Y luego las películas para los cines, y paquetería urgente, que venía así cantidad, porque para coches, recambios, para los electricistas, todo el día estaban allí en la estación a por los paquetes, que venía muy rápido. Medio vagón era correos, que venían 2 operarios o 3 funcionarios de correos, ellos lo hacían todo, de clasificar las cartas, porque antes aquí en Mondragón Correos estaba en la avenida Navarra, donde estaba el Bar Bueno, por ahí estaba. Y venían siempre corriendo, siempre tarde, siempre, joder, espera que viene y corren los de Correos, espera. Y había casi siempre que esperarles.
porque los que eran para aquí tiraban las sacas al suelo y ya está, ya las cogerán. Pero lo que tenía que marchar, pues las películas venían en sacas, todas en sacas, venían todos los días 1 o 2 sacos de películas. Saltzaile eta nekazariendako onuragarria izan zen trena. Aukera eman baitzien produktuak leku gehiagotan eta arinago saltzeko. Ni gogoratzen zela nire tia, Pilar Sana, baten zela egoenetan eta zapatuetan Bitorizara eta Bergarara berdura saltzen eta landara saltzen. Azte ginen, asteazkenien faten ditzen ni faturetan. Ziren el fator eta horrek bultuek, eta zaten gauen zema bulto, zema gauzaren bizauen, eta hien horrengo egunien etorten ziren eurok, ja fateko Bitorizara. Bitorizara egunetan faten ziren. Segun ze denpora, duten zauen landara asko. Eta gero urtian zehar bai, berdurak, barazkia, normalak. Euren eukien ja eurok kliente normalak, ni akortan az gainera zelan faten zen hotel baterako eroeten erremolatxa txikinak eta beste gauza batzuk hemen ez ziela jaten eta Bitorizan bai. Gero zapatuetan faten ziren Bergarara. Goizeko 7:00 eta han ez dakizela baina ez gauen faturetan. El tren venía a las 9 y con todo el pescado y se descargaba rápido, porque se descargaba rápido, y ya estaban las pescateras esperando y otros venían, la Bermeana, Chanchote, Regina, Sabina, de 4 que me acuerdo, que habría alguna más. Esa Sabina tenía un carrito de esos como de niño adaptado y iba hasta Escoriaza, echaba la caja encima y hasta Escoriaza iba. Era famosa. Niak horretan ez bai rekadiztatzen egoten ziren, orduen Mondragoen ez zegoen hainbeste gauza eta jozkinak edo zer gauza. Eta zan Miren Markaide, nire pariente bat zan, eta baten zan egunero eguerdi ziren trenien eta etortzen zan azkenengo trenien. Gauza bat ekarten zauen nahi igual bodak eta egoten zirenien, ekarten zauen sombreruak. Bodarako, eta gero, bastelenien, ostera, sombrero keruten zauen bueltan. Kafie bai ekarten zauen ez, estraperlo, bestela segatik ganeuen hemen baino bia, eta beste gauza asko, ordu horrekadistak egoten lan asko ekitzen zauen. Algo de lo que me hablan con mucha gracia los ferroviarios es del tema del extraperlo. En los años 40 y 50, cuando la posguerra y pues las cartillas, famosas cartillas de racionamiento, pues había muchas materias que escaseaban, ¿no? Y por ejemplo, Tierra Estella era una comarca con mucho producto agrícola, pan, harina, vino, aceite, y se hacía mucho extraperlo de esa zona, tanto a Vitoria como al Alto Deva. Entonces era muy curioso las historias de había extraperlistas profesionales, o sea, sobre todo mujeres, que traían toda clase de materias en el tren, ¿no? Pan y cosas de estas, las metían en los bajos del tren y bueno, muchas veces también estaba la Guardia Civil y los de arbitrios que les pillaban el material y bueno, pues se lo confiscaban, ¿no? El extraperlo pues era extraperlo y muchas veces no era, porque era una necesidad. Que no había, tenía que ir a lavar por patatas y encima a la pobre gente se lo quitaban. Y ya muchos ya sabían, espérame aquí, te lo tiro, lo tiraban y porque ya sabía que el Mondragón, por ejemplo, estaba en la Guardia Civil esperando, ¿sabes? Ya está, ellos también tenían sus trucos. Beste anedota moduen daukat, nola trena jarritxa dago bai Lizarratik Matzaraino, baina arrasteko jentiendako beti lotzen da trena Gasteizekin. Eta baita ere Arabako baiarakin. Patata eraitzi zauen lekutatik. Ondoan goratzen az, nola erakuritza daukat Jose Maria Urangaren idatzetan, nola zarajera inzauela gesteinuak eraikitzeko patatak Araban eta nola ekartzen zen handik patata. Hori buruz, goratzen az, zelan nide bat, behin batean joan zen Arabara patata erostera eta extraperlo moduen sartu zauen trenaren ekarteko arrasatzen eta
ez dakit zelekutan Gatzako estazioan eta nun sartu ziren Guardia Zibila eta nola ekin ziren bagoi guztiak begiratzen aber jentia ze gauzak eta ikertzen zauen. Nire zen idea bilurrez, ikusitza ze velozidade txigitza zauken trena, izabuena da bota zako patata eta bera salto, egin eta bere atzetik, gero oinaz ekarteko, ez dakit marinetik o sarimuztik arrastetzen daño. Trenak herritarrei mugitzeko aukera handia eman zien. Inguruko herrietara joaten ziren jaietara, ikastera edota lanera, Gasteiz aldera zein kostaldera, eta horrek demografian eragin zuen. Otro punto muy importante del tren, y no ya del vasco-navarro, sino del tren, los trenes que se construyeron en todo el estado, pues desde mediados del siglo XIX hasta las primeras decenas del siglo XX, es que en estos trenes cortos, que tenían 100, 150, 200 kilómetros y que pasaba por varias comarcas, el tren acabó con la endogamia. Había mucha gente que hasta ese momento no habían salido de su valle, de su zona de influencia, 10 kilómetros para arriba, 10 kilómetros para abajo. Y sin embargo con esto pues empezaron primero a ir a las fiestas de los pueblos del Valle de Alao. Hombre, en fiestas de Vergara eran así, era sonado aquello, Mendoza, Farancho, mi padre estaba allí de jefe y bueno, se armaba un potaje, no había vías suficientes para meter tanto tren. Se venían a estudiar, no tenían otro medio, bajaban desde Salinas, a Escoriaza, de Sorreta, de Oñate, de Vergara, de todos los pueblos, todos venían, tenían pase mensual. Nere senarratani ezautu ginen trenien. 1975 urtie udaberriz esan, bera, etortzen zen arrasatera eskolak hizkuntza frantsesa emoten eskola batera, eta ni Arantzazura ejerzizioak espiritualak eitzen. Da, sartu ginen trenien, han ezautu ginen. Bestan edote bani akordetzen az, Dorletak, Ama Birginia, Korona, oro ez dakiolako zeren bat indizuen nien, fan ginen jente asko, pila, trenien. Gun eskatilak ginen eta akordetan az, fan ginela nun tren de mercancías, ganauk eta egoten ziren lekuen. Eta, klaro, trena eskuitzaraino, suave fan zan, klaro. Baina gero handi gora, aldapa gora, aldapa bera, eta jazta. Eta Eugenio Ugarte, herriko kaldien eukenen alpargateri zira, akordetan az oso ibiltzari esan, urten zauen arrasatik trenak, ordu berdinean, eta alia gauzan, ara gu baino lehen hau. Azike, atrena ber zelan ebilen. Osea, gainera fan zan bete eta bueno, alitxe guzkundano, eta Eugenio gu baino lehen hau alia gauzan. Urte haietan zehar, istripuak ere gertatu ziren. Trenak hainbat pertsona harrapatu zituen, eta erraietatik irten zen zenbait lekutan, adibidez, Eskoriatzako jaitsieran, Sagastietan eta Gatzaga eta Marinen arteko tunelean. Ezbeharrik larriena, Gatzagarako bidean gertatu zen 1971 azaroaren 12an. 3 lagun hil ziren, eta beste 6 zauritu. Ondigoan ez dagoena astuta Gatzako herrixen da 1971 izendako azidentia. Zan milan eguna zen igandea, egun oso txarra zen, eurixa, trena urten zauen nien goiko estaziotik, beraldea, Dorletako Ama Birginiako parien zegoen nien, desprendimentoa zegoen bidien eta azidentia euki zegoen. Jauzi zen 3 metro maldan bera. Zagoen jentia izen zen 8 persona. Makinistia, mozo de biaz esaten jakon gizon bat, eta 6 pasajero. Azidentea hartan hil ziren 3 persona. Mozo de biaz, Gazteiko gizon bat, 50 urtekoa, eta identifiko barik izen zen gizon bat. Laster iritsi zen trenaren zoien mutil bat, Juan Jose Letona, maringua, Gatzako herrira, izanaz, zelen zen zen azidentia. Abizua zakizauen bitartez, erixako kanpaia josauen etxetik, sokako sistemakin, eta laizter jentia kontuatu zen, zegrabetasuna ikusauen azidentia. Hortan, Ignacio Elgorbarrutia
gizon esaten duen moduen, iritsi zirenien, bera eta Antonio Gatzako gizon batekin, kamila bat bitartez, erun zauen, okondoko baserrira. Handik kotxe partikularrak hartuta Gasteizera. Gero denpora pasauta, isa bi ordura iritsi ziren Aretxabateko Guardia Zibilak eta ekin ziren galdezkaben ziren zaurituak. Konturatu barik herriko gentiaren laguntasunez erun zauela dana Gasteizera eta hurrengoko gaztelenien agertu zen la hoja del lunes. Zorionez, azidentzia etzen zela domekan eta ez aztelenien, zeratik aztelenetan joaten zen jente asko dana trena beteta gentiakin lanera arrasatera. Basko-Navarro trena asko erabili zen 60. hamarkadan. Pertsonen garraioan estatuko bigarrena zen, eta merkantzien garraioan lehena. Bide estuko tren guztiek batera baino merkantzia gehiago mugitzen zuen. Dena dela, trena ez zen errentagarria, eta 1956 aurrera defizita sortu zuen galera garrantzitsuekin. Gainera, inbertsio eta mantenu faltak ekarri zuen azpiegiturak zaharkitzea, eta horrek linea moteltzea. Errepideko garraioa berriz, egunetik egunera erabiliagoa zen, batez ere Araban eta Nafarroan. La decadencia del tren, pues yo creo que vino a consecuencia a partir de los años del año 55 al 60 por la falta de mantenimiento del tren y sobre todo por la falta de dirección desde Madrid del ferrocarril. Los billetes eran muy baratos, había demasiada gente que viajaba gratis en el tren y después seguramente los horarios no eran los mejores para la gente. Yo creo que todo eso, la falta de una dirección eficaz, hizo que el ferrocarril fuese poco a poco perdiendo calidad y sobre todo el mantenimiento al final cuando se cerró era nefasto. Mila 1965 sortu zen FEBE, Ferrocarriles de Vía Estrecha erakunde publikoa, estatuko bideztuko trenen arduraduna. Hasieran, bazirudien Basko-Navarro trena bizirik mantenduko zuela, gure eskualdeko hazkunde demografiko eta ekonomikoa azkarra zelako, eta linea defizitarioago batzuk birmoldatu zituelako. Hala ere, 1967an kentzea erabaki zuen, argudiatuta Banku Mundialak gomendatu zuela errentagarriak ez ziren lineak ixtea. Garaiko politika ekonomikoari men eginez, gobernuak errepideko garraioa bultzatu zuen trenbideko garraioaren kalterako. Debagoienean baina, errepideak oso txarrak ziren, eta industria garraioa handia. Gasteiz eta Lizarran artean oso defizitario zen, tako ibiltzen den paraje guzti horietan oso polita die, baina jende gutxi bizi da, ez dago industriarikan eta ez dago mugimento gehiegi. Baina, klar, hori ezin da konparatu Deba Baiarakin. Deba Baiaran industria pila bat zeon, orduan zeon sortzen ere bai Fagor eta bere mundu guzti hori, mugimentu asko zeon, eta gaine karreterak oso txarra ziren. Adibidez, Gasteiz eta Lizarran artean, karretera esan ere kategorizkoa, baina behar zen ereako nahiko zen, baina kendu zenien Basko-Navarro, oan jokan ez zeon Arrasaten, o Bergaran, o Aretxabaletan, ez da zirkunbalaziorik. Ez gaur eguneko autopista, ez zirkunbalaziorik. Kotxe guztiak, kamioi guztiak herri erditik pasatu behar ziren. Eta ni ez dakitze puntu arte, erabaki hori hartu zela, Madrileko bulego batean, benetan zakin ze gertatzen zenan. Ez bakarri numeroak. Ixteko albistea jaso eta segituan, trenak zeharkatzen zituen herrietako alkateak bildu ziren Lizarran konponbide baten bila. Aldi berean, aldundiek FEBeri eskatu zioten ustiapen ikerketa serio bat egiteko eta lineak zeuzkan premietan inbertitzeko. Prentsa ere trenaren alde agertu zen. Ahalegin hauek danak alferrikakoak izan ziren. Estatuak dekretu bidez agindu zuen zerbitzua bertan bera usteko, eta ondorioz, Basko-Navarro trenak 1967ko abenduaren 31an egin zituen azkenengo joan etorriak, elur artean txistuka.
Debagoieneko alkateek ez zuten amore eman, eta trenaren defentsan tinko jarraitu zuten. Ferrocarriles Vascongados, Caja Laboral eta Bailarako enpresekin batera, eskatu zuten Eskoriatza Oñati Mekolalde linea hobetu eta berriro martxan jartzea. Hay un acta muy importante del Ayuntamiento de Arrasate, de mayo del 68, en el que el Ayuntamiento, en pleno extraordinario y en representación de todos los ayuntamientos de la zona, pues muy educadamente, pero con bastante firmeza, se dirige al Ministerio de Fomento de la época, pues haciendo ver su malestar porque el tren se haya cerrado. Lo importante es que el Ayuntamiento de Arrasate, junto con los ayuntamientos del Valle, se ofrecen al Ministerio de Fomento de la época para que les gestionar la parte del tren de aquí, desde Escoriaza o desde Gachaga hasta hasta Málzaga, para gestionarla a ellos, ponerla en marcha, que se la cedan gratis, que ellos se encargarían. Ordezkariak Madrilen batu ziren, eta proposamenarekin batera, aurkeztu zuten azterketa ekonomiko sakon bat frogatzen zuena 24 kilometro horiek errentagarriak zirela. Izan ere, FEBek trena bere osotasunean aztertu zuen, kontuan hartu barik bi datu esanguratsu hauek. Eskoriatza Mekolalde tartea bazen errentagarria, eta linea osoko dirusarreren 80% ematen zuen. Batzarretik baikor etorri ziren Bailarako alkateak, FEBeko zuzendaritzak oniritzia eman zielako. Baina azkenean, ministro kontseiluak ez zuen onartu proposamena. Ixteko erabakia hartuta zegoen. Basko-Navarro trenarekin batera, bide estuko beste 23 linea itxi zituen gobernuak 8 urteren bueltan. Bueno, las consecuencias del cierre fue pues una peor comunicación de las 4 comarcas por donde pasaba el ferrocarril, entre ellas y con Vitoria, con Estella y con Vergara, ¿no? Pero yo creo que la que más sufrió de todas fue la comarca del Alto Deba. En el Alto Deba, sobre todo, aparte de las mercancías que se movía muchísima gente entre los pueblos, las fábricas, y además las comunicaciones de carretera eran muy malas. Entonces, cuando se cerró el ferrocarril, según me cuenta la gente del Alto Deba, hubo un caos absoluto en la comunicación con la gente. A la gente se le complicó muchísimo el poder ir a trabajar, el poder ir a comprar y todo. Las demás comarcas pues también sufrieron, pero es que había menos tránsito de gente y también de mercancías. El mejor ejemplo que podemos tener de lo importante que fue el tren fue el de la Cerrajera. La Cerrajera es la empresa más grande del Valle, con las 2 plantas de Mondragón y Vergara, y claro, a la Cerrajera el poder tener la llegada de las materias primas en cantidad y rápidamente, más rápido que antes, y el poder sacar sus productos también de la misma forma, tanto para el sur, dirección Vitoria, como para el norte, dirección hasta Málzaga, y luego allí distribuirse. Pero la Cerrajera para ella era absolutamente necesario. De hecho, cuando se cerró el tren, se dice que hay muchas empresas que tuvieron que cerrar. O sea, tuvieron que cerrar así de claro. Euskal Herriko beste tren konpainiek ere kalteak izan zituzten. Batetik, galdu zuten Arrasate eta Bergarako enpresen merkantzia garraiatzeko aukera. Eta bestetik, bidaiari gutxiago zeuzkaten. Autobus konpainiei eta kamioilariei aldiz, itxierak mesede egin zien. Basko-Navarro treneko langileentzat momentu gogorra izan zen. Zorionez, lan berri bat topatzeko aukera izan zuten. Garai hartan industria garapena handia zen eta. Para los trabajadores el cierre supuso un trauma. Un trauma primero porque solamente tuvieron 15 días para hacerse la idea de que se quedaban sin trabajo. Y en muchos casos, como los jefes de estación o la gente que vivía en las estaciones,
se quedaban sin trabajo, incluso marido y mujer, y sin casa. Entonces para ellos fue bastante traumático. Después las condiciones que les dieron de jubilación no fueron malas, y a los que no se jubilaron pues les dieron una indemnización buena, y casi todos encontraron trabajo porque eran años en los que los trabajos estaban bien. Y de hecho la mayoría me dice, mira, encontramos trabajos más cómodos y mejor retribuidos. Y dice, pero lo que nunca encontramos es el ambiente que había de camaradería en el ferrocarril. Pero es que éramos una gran familia, celebrábamos las fiestas de los pueblos, cuando llegaba el tren nos invitaban a tomar algo, era eso, todos los recados que se había que hacer se hacían, controlabas a los chavales que iban a estudiar, o sea, ellos dicen que eso, que esa gran familia que nunca la han sentido en otros trabajos. Denborarekin, tren historiko honen arrastoak desagertu edo eraldatu egin dira. Linea itxi zenean, Febek errailak desmundatzeko agindua eman zuen, eta bagoiak eta lokomotorak saldu egin zituen. Geltokiek bilakaera desberdina izan dute. Araba eta Nafarroako eraikin gehienak zutik daude. Debagoienean, batzuk desagertu egin dira, esaterako Aretxabaletan, Bergaran eta San Prudentzion. Eta beste batzuk birmoldatu, erabilera berriak emateko. Adibidez, Oñatiko geltokian Korreos dago, eta Eskoriatzakoan udal biltegia. Arrasaten, udalak Feberi eraikinak eta lursailak erosi zizkion. Merkantzien biltegia suhiltzailek erabili zuten gordailu moduan, eta zentral elektrikoan anbulantzia gordetzen zen. Bi eraikin hauek desagertu dira dagoeneko. Geltokian umezaintza egon zen. Erabilera desberdinen ostean Inemeko bulegoa, eta orain lanbide dago bertan. Etxea baina eraldatuta dago, zaharberritzean solairu bat gehitu ziotelako. Trenbideari dagokionez, Arlabanetik Lizarrara bide berdea osatu da, 95 kilometrorekin Euskal Herriko luzeena dena. Estamos en Olarambe. Al fondo tenemos la nueva pasarela de la vía verde del ferrocarril Vasco-Navarro. La vía verde del ferrocarril Vasco-Navarro empezó a construirse, a recuperarse hace unos 20 años y en la actualidad está recuperado todo el trayecto desde Landa hasta Estella, a excepción del túnel de la Minoria. Esta vía verde para la gente de Vitoria tiene mucha importancia, entre otras cosas porque Estella nos une con Europa a través del Camino de Santiago. Y de Estella aquí podemos venir por la vía verde, entonces estaríamos comunicados con toda Europa. Podríamos ir hasta Finlandia o hasta Rusia por caminos naturales. Arrasaten ostera, ibilbide gehiena desagertu da. Bere arrastoa ikusi daiteke San Prudentzio aldera dijoan bidegorrian. Creemos que hay que fomentar esta vía verde y hay que intentar que el tramo de Guipúzcoa, que sin ninguna duda, si se recupera, es el más bonito de toda la vía verde y seguramente uno de los más bonitos del Estado, se ponga manos a ello. Nahi hori egi bihurtzen bada, trenaren ondarea berreskuratuko da Arrasaten ere. Hemen bukatzen da bidaia Basko-Navarro trenaren historian zehar. Gogora ekarri dugu gure herriaren iraganeko pasarte hau, askoren memorian bizirik dagoena.